Bueno, ariketa hau, ordezkapen metodoaz hasiko gara, eta horretarako, teri isa berbi balio emango dugu. Bere dete kalkulatuko du, eta bere dete bi isa de isa berdituko da. Gero gure koze ordezkatuko du, eta berdituko da, sinute, dete. Hau ja, bere alako integrala da. Eta orduan, sinute, dete, berdin, minusko sinute, gehi, ka, geratuko da. Orain, gure te ordezkatuko dugu. Eta erantzuna, kosinu, isa berbi, gehi, ka, geratuko da.